gaueko irudia, gaueko 10:04 dira, eta hondartza bete-bete egon da goizean zer, eta hondartza bete-betea daukagu gau ez ere, sekulako gau giroarekin abuztuaren 10. honetan, aste nagusiko bigarren eguna igandea, gabon guztia izan moduz, gabon Claudio. Gabon Ilaski Serrano, ezetasuna nabaritzen da, berotasuna, eta zen olako programa prestatu dugun zuentzako, badakizue, itxura den bezala, su artifizialak, aste nagusiaren bigarren egun honetan, su artifizialek ikusiko ditugu adi jakimin handia sortu duen zuetxea. Datorrelako, Europatik ospe handikoa, auskalo, zer egingo duten zeru honetan. Ikusi ahal izango duzu hemen zuzenean programa honi esker. Hori bakarrik ez. Dira aktoreak, dira lagunak, jatorrak, neskak, Aitziber Garmendia eta Miren Nogales, luxuskoak, oie gure gaurko gonbidatuak hementxe daude, ja, sartzear, beraz, hasiko gara. Izan moduz, ikusi dizue, su artifizialak ikusteko bilduko gara gauero hementxe, 60. edizioa urtengo Donostiako su artifizialen nazioarteko lehiaketak, horrek zer esan nahi duen, zuetxe bereziek parte hartuko dutela, urteren baten saria eskuratu zuten zuetxeak izango dira lehian, eta adi, gaurko zuetxeak, Alemaniatik datorren zuetxeak, 89an urrezko maskorra irabazi zuelako, lehenengo saria 2000 eta 2002an brontzezko maskorra, hirugarren saria beraz, hiru alditan sarituak izan dira. Berrikuntza, teknologia berriak erabiltzen dituzte, IP Innovative Pyrotechnik. Sajoniako azentuarekin esan du, Stuttgartetik, Alemaniatik datorren zuetxea, eta adi jarraitu beharko dugu, besandakoa berrikuntzan eta egiten dituzten formetan eta adituak direlako, musika taldekin ere ibiltzen dira biran, handiekin, AC/DC, Tina Turner, Rolling Stones eta bar, eta mundu osotik zehar ibili dira, eta sari ikaragarriak eskuratu dituzte, beraz adi danok. Jakimina, lehen komentatu dizuet, eta arrazoiak oraintxe bertan Ilaskik komentatu dituenak. Auskalo, zer egingo duten, behintzat iragarri dute kolorea, zarata eta konstrukzio handiak edo egitura handiak egingo dituztela zeruan. Hori gaurko plana, baina atzokoan ere asko komentatu da. Ilaski, zuk atzo komentatu zenuen Italiarrak, Italiarrak. Napolitik etorritakoa. Bai. Zuk esan zenuen, erritmo motela izan zutela. Erritmo moteltxoa oso finak izan ziren, Claudio. Baina jende asko komentatu duena traka, atzoko traka, gustukoa izan da, hause izan zen. Figurak horiek izan dira nabarmenenak behintzat, publikoarentzat edo publikoko asko komentatu dutena. Erritmo motelagoa eta hankasartzaren bat edo antzadenez adituek esaten duten bezala egin zuten, guk ez genuen ikusi, gozatu genuelako. Esango nuke erritmo aldetiko tartetxu bete ere egon zela, baina zerua bete zuten eta esan dako traka ona. Traka ona. Gaurkoak hobeak izango dira? Auskalo. Seguru baietz, horretarako etorri gara eta entzun egunien zierre ze giro egondan Donostian seguraldi ona daukagun, eta atzoko gaua, jendetza atzoko gauian ikusten ari zarete, Morodoren musika sagueseko kontzertuak hasi dira, eta hau flamenkan, Xabi Solano gurekin egon zen trikitia jotzen eta esan zigun. Guazen korrika flamenkara sorpresa horeka erromerianekin jo behar dudalako, zema gazte egon dien. Bai, zema gazte eta adin guztietako jendeak ere parte hartzen du aste nagusian, Donostiako aste nagusian, horretarako ekitaldiak egiten dirolako. Bulebarren gaur eguerdian ordu biak arte dantzan, euskal dantzak, eta hor ikusten duzue gainera Grosen nire auzoan, Katalunia plazan egon dira, umentzako jolazak, apuntatuko gara egun ematen, ez digute gutziko. Adin guztietarako kontuak esaten gabiltzena, ez da? Bestak beste kirolariek ze plan daukate, voleibol txapelketa ondartzan, waterpolo txapelketa ere aurten badago, kirolak ere hartuko duelako protagonismoa, eta bertako produktuak, bultzatzeko ere Bortxe Bulebarrean hainbat postu izango dira, beraz, zer egina badago Donostian? Denetarik daukagu, Donostian begira daukagu antzerkia, tailerrak, jolasak, dantza egiteko eta arraunean egiteko, gaur iloba etorri da. Arraunean badakizu izuntzari. Arraularize da zure iloba. Bai.
estropadak. Osaba Claudio pozik. Bai, oso pozik eta urduriz isuntzan dago bera, eta oraintxe bertan jakingo duzue nok irabazi duen. Nik bakarrik esaten dizuet, aste nagusiaren laugarren bandera estropadena, hor neskak ikusten ditugu, emakumezkoen modalitatean izan delako. Notizia guztiak eta erreportaje berezia prestatu duena, gure lankidea, Sandra Maitia. Sandra, non zaude? Zer moduz erraunlariekin? Ondo? Guten Tag, ekipo, zer moduz? Bueno, emakumezkoen 9 taldek eman dute guztia kronometroaren kontra eta azkenean San Juanek eskuratu egin du 6. bandera hori guk topatu dugu giro ederra Urumea ibaiaren ingurutik. Guztia zuekin guztiekin konpartituko dugu noski baietz, baina pizkat beranduago izango da. Aber gaur, bigarren gau honetan, zer topatzen dugun hemendik? Ondo, ia arraunean ere egiten duzun horre. Bat itxasuen eta bestiek alian gora kalian bere bilera. Fanfarrez inguratuta, Eleder Iglesias, eta giro oso nien Eleder Gamon, ze moduz? Giro ezin hobea ondo ipatu zuen bezala, iaski eta bai, hortxe ibili gara alde zaharrean, gora eta bera eta gainera Euskal Herria kaletik hasita, 6:30 izan dugu, Los Bebés de la Bulla dituriko txarangarekin, noski, Unión Artesanak egiten dena urtero, eta gainera urten 55 urte egingo dutela, beraz, aste nagusi hau haientzat ere, bada berezia, beraz, geroxeago ere izango ditugu bideoak, eta izango ditugu haiekin hitz egin dugulako. Oso ondo segiro dagoen gaur ere ondartzan, eta segiro hemen, formal! Utzi, zeia da alakoak direlako, ja, gure izarrak heldu dira. Gure izarrak heldu dire txoixu pizkabaten txaloak mesedez Aitziber Garmendia. A ber, zertan ibili zareten eska? Claudio, ez dakik marka baten jartzen. A ber, marka ordo, eta hor bestea. Marka zuena, mire nogales. Ez ditugu ikusita Aitziberrek izan ditu, horrea, hemen. Bigarren egunean zerbait egin alduzue? Hemen Donostian, festa giroan? Guainoa olatzik ustea. Flamenkan gaur, erki. Olatz, Izaki Gardenak sekulako kontzertu gaur flamenkan, bai. Egila. Bai, karo, miren biharro porreta dijo. Ez que ni biharro porreta nijoa. Oporreta. Nora? Tarragona aldea. Ondo. Bai. Esan izena, ondo goitzea. Altafulla. Altafulla. Ez que Tarragona aldea, ez da. Altafulla. Eta zertara zoaz? Familiakin egotera. Eta zertara zoaz? Altafulla da. Pasatzeala Altafullan gehatukoa. Ondo. Familian daukazu? Ba, bueno, Lagunak ere bai. Bueltau da, eta ordu nini etxea utzik dute. Begire nabil, eta azkenien, nire uste guztien kontra, baina arrazoi izango da esentziona pote txikietan datorrela. Ze glamur. Zure hanka duze. Bai, ze glamur. Ze glamur zuek. Bueno. Aitziber, basabiltz, topera, Aitziberrekin gertatzen da, batzuetan gertatzen da, ezta? Handia, dagoia irabazten duenen enekoak uste dugu guztiok irabazi dugula. Bai, azken aldien, Aitziber, ez zeu ikusi sari banaketetan, eta pelikuletan, eta serietan, eta geu postu. Eta geu postu. Postu, ba. Ze ondo pasatzen ari zaran. Nire ondoko jendea posten danen. Ze ondo pasatzen ari zaran, Aitziber, eta horren beste lanetik egin eta gero, suposatzen dut, ja, divertitzen egongo zarala, topera gertatzen ari den guztiarekin. Bai, ez pentsa, ni lanen gehiago divertitzen naiz gero beste gauza guztioetan baino, eta sari banaketak ematen du olako nerviosismo puntu bat, ze ez da zure esku, orduan, gozatu dut, irutu zaidalako aurten sekulako urtea izan dara zentzu hortan, baina lanen gehiago gozatzen dut kasi beste gauza bitan baino. Bueno, horretan ere Miren Nogaleseko gozatzen du eta badauka anekdota bat. Anekdota bat gainera alfombra gorri batekin, fesbalen. Kontau, zer gertatu? A ber. Lehen gorteko bigarren goku. Kontau nahi duzun edo biak. Zer gertatu zitzaizun neska? Bigarren honi baneo, baina nitzen ez zertaz kontura. Konta. Baina eskeku badakau bideo bat. Gero erakutxiko izut. Neska baina konta jendeari zer gertatu zen. Lehenengo urtean junitzan. Fesbalen. Fesbalen urduri junitzan. Eta ja aldatzen da hilia iten aizitzaizkiten, bertigoak sartu. Bertigoak. Eta orduan, einun, alfombra gorri guztia, hola argazkiatea, botakain. Argazkiatea, botakain. Bai, taksi hartu. Eta hotelea. Hori bai, bigarren urtean, oso ondo pasan. Biogramina hartuta. Oso ondo pasan nun. Lo hartu nun. Bai. Claudio zijoan, taxian nijoan. Sartu nintzen da esan zian, Nogales,
Ze? Ordu bete beranduago, denok zain, hemen, zestuarraren zain. Azken aldian, miren, telebistan sartu zarelako buru belarri, azken urteetako kontua izan da, baina gauza asko egiten, eta gauza oso ikusgarriak egiten, erritxikin, jarraituko duzu, pagadirekin, eta ze arrakasta daukan, eta zema gustatzen zaigun programa, gora bihatzeken ikus zaitugu, izan delako sartu telebistara, baina gauza asko egiten, eta gauza asko ikasten, suposatzen dugu. Gehien bat ikasten pila bat, eta egila da, 3 urte diala, osea, eske ez da gehiago, eta 3 urte hauetan, hainbeste gauza ikasi inditut, oraindik naizela kontziente, benetan zein deten. Osea, batzutan esate, da ama. Baina, zela gauza. Claro, bai, eta baita ere arrazoiak sartu nitzala justu, ja, arrakasta asko zakan programa baten, Zuhaitz eta Pagadikin, eta zan, bega, aurrea eta ateatzea, eta horre gero, gora bihotzaken oso ondo, eta baitare hori, kanpaiak 3 eurok eman ditugula. Bai. Egia da. Ni falta. Bai, Claudio. Ni falta, Mercedes, urrengoan egin dioko. Zuri sari bete mamotzi eta... Baina, Claudio de Bruja Freixenet zora. Ideia zora eman duzu. Borobil ikusten zazunako. De dorau, jantzita. De dorau, jugo nintzake. Zuzun dere trajea, dorau zan. Egia da. Arrakasta esaten ari garela eta Itziber Garmendia jota fuego, jota su da bilela lan ta lan. Eta komentatu behar dugu beti, aktore batentzat gainera ilusio handia da azken proiektua. Baina horretaz, zitzegin aurretik, eleder, non zabiltza Mercedes esaten diataleko. Paso eman elederri, zer daukazu, pizza bat? Oain afaldu behar aldezu? Bai, pizza men dugu, gaur alemaniatik dira, atzu joan ziren Italiatik, baina hemen jende oraindik pizzarekin doa, Baina, berez, hemen daukagu kuadrillatxo bat, pizzarekin daudela, noski, eta etorri nirekin, hemen egon garaiekin pixka bat hitz egiten, eta esan didate emetik, etorri zanela, suak ikustera, baina udasoan zehar ibilizarela kanpoan. Nola dau? Egon naiz Irlandan, bisita egiten eskedakat, ohitura lekutara joatera, osea, aurreko urtean egon nintzen Inglaterran, urte honetan Irlandaran egon naiz, eta ja Alemania, uste, eta agian urrengo urtean, ala. Orduan bidaietan ibiltzen zara, Gora eta bera. Bai. Gu ere gaur bidaian ibili gara, eta kontatuko izu nola, ze gaur hemen ondartzan gaude, lehen Aldezaharran ibili gara, eta gaur egon gara txaranga batekin. Los Bebés de la Bulla, izan da izugarria, 45 urte dara matzate txaranga horretan, eta hau da kontatu diguten aurrera bideoa. Heldu dira! Aldezarran gaude, Los Bebés de la Bulla txarangarekin 45 urte pasa dira soziedadea sortu zenetik eta 45 urte hauetan gozamena eta noski musika zabaltzen ari dira Donostiako kale guztietatik. Guk gaur hemen ibili gara. Josema, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, pozik ez da? Bai, pozik, ondo participatzen hemenik bai, oso ondo. Kaletik musika, giroa eta nola ikusten ari zarete? Oso ondo, azkenean importantea dena gu ondo pasatzea eta jendea gurekin ondo pasatzea. Hori importanteena. Lortzen ari zaretela uste duzu? Bai, momentuz bai. Azkenean hori da festa eta hori bamentu behar duguna, así que... Ez da lehenengo aldia, itetzen zaretela eta zarela. Bai, claro, ni 3. aldia. Hau, konpartza 45 urte dara mateatzen, bai hemen, gai gero estropadetan, azkenean da, hori, referentea gea Donostiako jaietan, eta orduan, 3 urte da matemen, eta ja azkenean da posta hondia. Pixkat, kalea ambientia jartzen, eta festa pixkat girotzen, kanpotik etortzeana, eta baitare hemenguak, pozik egoteko eta festataz disfrutatzeko. Jende asko, eta hoi bezala, begirale asko, normalean, azkenean lortzen dugu jendeak parte hartzea, baina pixka bat kostata. Baina lortzen dugu, Eskerrik asko. Gerarte, aio, gazte. Ai, eleder. Hortik aldago eleder, berarekin hitz egiteko. Gogoan eukan, karo, bulla, eta ia bulleroa ote den, eleder entzuten alduzu? Ez dago hor. Eleder, zu bulleroa zara edo gauzak isilik egiten dituzu? Bueno, a ber, pixkate egunaren arabera, asko esan behar badut, esaten dut, baina bestela sekretuan nago, baita ere, badaki sekretuak ordetzenik, Sekretuak ordetzeko oso ondo. Gaur zen olako eguna daukazu, bulla sartzeko gogoa daukazu edo? Beitu, gaur bai, gaur bigarren eguna, ja lehenengoan izan zen pixkat lasai egotekoa, ez da, baina gaur bigarren eguna denez gaur bulla sartzeko, bai. Eskarrik asko, bullero. Bueno, ze giro, egunean ziar ikusi dugu txarangon bat dauen lekuen, bai, beti ondo. Bueno, esan dugu, 3 urtetan, miren, telebistan sartu baratan,
zuri 0 bat atzetik jarri, igual. Aiziber, 30 urte honetan sartuta, eta esan duguna, oraindik antzerkia, zeure disiplina kutsuna izango da, segurazki. Ikusten gabiltz, Arizonarekin, eta esaten gabiltzen azken aldian zemat post ekarri dizkizun antzerkiak bebai. Bai, justu oraintxe nago Arizonarekin eta plastikoz koloreakekin jiran, baina aurten bukatu ditut beste 3 jira. Orduan izan da urte bat oso paroa lan askorekin, rekonozimentu askorekin, telebistan ere, eta orduan baita baukat gogoa pixkat, barealdi pixkat, aber noiz iritsiko dan, guztia honen hausnarketa bat iteko eta gozatzeko. Plazaolarekin maite mindute zauz? Era bat, holtzan beti ere, holtzatik kanpo asko diskutitzen dugu. Asko zobeto moldatzen gara holtzan. Bai, egia da, bai. Zu paga digaz, miren? A ver, baitare, ze esango izut ba. Egia da, ja. Mikel Magadi guztu bat beti. Ze sorgin batzuk dira. Egon goda esaten, jai, laski! Egon goda esaten, jai, laski, bize! A ber, maite minuta, bai, egia da, ja denbora desente ez gehala ikusi, eta oan ja hasi naizela pixka falta motatzen. Hori asko da. Bai. Hori asko da. Tira. Baina guain, Osea, pasadia hilabete batzu. Magadi faltan botatzea. Aitziber, gauzatxo bat Arizona, kamisetan daukazuna, promozioa egiten. Hoi bakizu zenek gizon asko? Santiago segurak, torrenteko pelikulakin, ez berdin egin nahi baino. Arizona. Nahi basaiek basko egiarri gebo beto entzuteko, eta bestela... Txano gorritxun upinen moduen, hobeto entzuteko. Ala da guztiz ere importanteena, Arizona, Jon Plazaolarekin batera. Irailean Donostian. Bai, irailaren 8-tik 16ra, okerrez bali manago, egongo gea Donostiko antzokizarrean, aste osoa da, beraz, propaganda inbarra daukat bai ala bai, ze antzokizarra egunero betetzea ez da erresa. Euskeraz eta gazteleraz egongo gea. Zeri buruzkoa, konta, ozen niri gustutzen zen pilo bat planteamentua. Da Afrika da marabilloso bat. Zoritxarrez oso aktuala dana, eta modaz pasako ez dana. Kontau. Badia, bi trampista, dauden Arizonako mugan bere fusila hartuta, zain, vigilatzen, mexikarrik ez da hila pasa estatu batuetara. Orduan, eske gaur egungo egoera perfectamente islatzen. Berrizia, baina zuen komedia egiten duzu. Komedia egiten dugu, bai. Eta zure pertsonaiak nola egiten du? Hola, ni nola pertsonaje guapo egiten ez egiten, beti larri bitako. Bai, hola, ateatzen nahi ja hasi datik. Kurioso da nola ja funtzioa hasi aurretik, izketan hasi aurretik, karo, galina bi behatz faldatezkio nire personajea. Orduan ja, ateatzen naiz ja, hola. Nik uste jende erraru eta nengo zei hola, zu kaletik ikusi. Normala, Ala ere, zer da normala. Bueno, desikaste gabiltz. Plato hontan ez gaude oso. Casting batean, personaje batean zako, ez esan ziaten, ojo, arrazoia, necesitamos a alguien más guapa. Ze? Bai, oain dela hilabete gutxi. Bai. Zu baino? Ni baino, ez dau. Gero hasi ditzen, errepaso egiten Instagramen, ze personaje klase egiten dituen, desde normal. Ez eskarmentatzen. Normal. Datak, zer esan zu? Datak, iraila? Amaseira, seguru gaizki izan ditutela. Bigarrengo astelenetik, aste hoi dana. Egongo garalako. Zortzia da, eskarrik asko. Egongo garalako. Bueno, Sandraren ganagoaz, ikusten dugu, ondartza bete eta daukagula, eta esan dako, aratu nahi bili dira Sandra eta Eleder, eta bestak beste zerraitzen egondan bera, eta orain seguru bai plan honien, eta ondo inguratuta Sandra, aupa! Kaixo, berriro, bueno, guk hemen ez dugu afaririk topatu, Elederrek ondartzan topatu duen bezala, jendea ja da, afalduta, etortzen dalako barandara, atzo komentatu genuen bezala, leku bat topatzeko. Hemen daukagu adibide bat, Mark adibidez, iparraldetik datorrela, Mark, Gabon. Gabona. Gabon, iparraldetik, baina nondik zatoz? Ni dator Urruñatik, Urruña da endaiok ondoan. Eta bakarrik etorri zara, zuak ikusten? Etorri nez nire lagunakin, baina bihar guzian lanian hasten goizeko lautan, orduan gauian egoteko sobera beranda beretzat. Eta gainera, eguraldi, temperatura ederra bikaina dugu gaur. Bikaina, baina aizea eskaso behar ba. Aizea eskaso? Bai. Osa, ja, kasi experto bat zara, zuei dagokienez. Bai. Zen izan da, Mark, zure gaurko plana, zer egin duzu hemen Donostian? Bueno, Donostian, etorri gara zeko 8 aldean,
Gero topen ondoan hartu du bokata bat, eta gero nitoko nahi zunat, eta nire launa esiat, lotat. Osa, gero ez da farrarik egongo gaur. Gaur ez. Baina igual beste egunen baten bai. Beste egun batean bai, eta etorriko gara zezenetat, gero sutat, gola, orduan bai. Denetan egongo zarete edo egongo zara. Bai. Oso ondo, disfrutatu. Bakizu zer, ni gaur bestelako plan bat egin dut, egon naz, emakumeen estropadak ikusten, eta badakizu zeinek irabazi duen San Juanek. Irabazi du 6. bandera oso ondo pasatu dugu, eta jendeari irakutsi nahi diet, zer nolako giroa, topatu dugun Urumea ingurutik, hortxe bideoa. Donostiako aste nagusian denetanik dago musika, dantza, su artifizialak noski, eta bai, traineruak ere bai. Bandera honek emakumezkoen traineru estropada ekarri du Urumea ibaira, eta gaur Mundaiz eta Maria Kristina Zubien artean, hainbat taldek eman dute guztiak kronometroaren aurka. Beti izan da arrauketaren jaialdia eta jaia eta aste nagusian jaia izan da zerbait berezia egin behar da. Zelan ikusten dituzue zuen neskak gaur? Oso ondo ikusten ditugu eta animatuko ditugu. Esan nahi, estorra guztietan egoten gira bakarri, baina arroz eskantzita, porto gure neizta. Opa San Juan! Ikusi posible bezala, Narea eta Zubiak ez zintzen pasa. Egia da hortensio pixka nabaitu lan ikuste dut talde guztiak. Ne gustatut zaitze, behintzat itxaso zatitxo bat euki dugu eta disfrutatu golatuakin. Eskerrik asko eta Opa San Juan! Zorionak San Juan! 23 minutu, gaueko 11 izateko zuzeneko irudia eskaintzen ari garena, hor gainera katedraleko dorrea ikusten da argi, baina hor ondartza behintzat, Kontxako ondartza, betetzen hasi dela ja dagoeneko. Zeirudi ederra, Ederra benetan. Ederra. Alemaniatik datorren, zera, zuetxea ikusteko presetago. Bai, IP innovatibia piroteknik entzun hauek berritu egiten dutelako, eta zuetxe bat, teknologia berriei eta formei, eta, garrantzia ematen diena, basari, betiko galdera. Basari ez zu artifizial zaliek? Aitziber, hasi. A ber, nik egia esango izuet. Ni etorri naiz gaur honean, zuek ikuste. Ze ondo! Zu baino guapi haurik ez dago. Ez dago beste gonbidaturik. Baina, eskerrik asko. Zu artifizialak ez? Enaiz bereziki zalea, ez? Egia da, naizela bereziki zalea, ez ditut jarraitzen. Urtean behin ikuste ditut, eta da, suak etortzen. Funtzio publikoak betetzen du. Bai, hoi da. Osea, gurekin ez hitzen hasi zara. Bai, zuek edukatu nahi zuen munduan. Ze usar egin dugu. Hoi da. No gales? Nire zuek ikuste etorri naiz bibotik, baino, egia da, txikitan, genekala ohitura etortzeko familian, amonakin etortze ginean, bokailuakin, horre xerita, danok, bai. Eta egia da, hori akordarazteitela zuak Donostin. Orain ligatzen etortzen zarako, gero oporretan joateko. Nora guez? Oporretan? Altafulla. Dano guaz ligatzea orduan. Venga, etxean lekurik baldin badukazu, joan gaitezke, Bihar digo, ja. Oain da momentu. Zuek hemen egon martezu, Azte nagusiko planen artean, seguru Aitziberri biltzen zarala. Esan dugu, zeu iraileen antzoki zarrien, baina zema lagun eta zemat ezagun ditugun, kartelean, bai Victoria Eugenian, bai antzoki zarrean eta bar. Ibiltzen zara, bada plana, aste nagusietan mugitzea. Eta antzerkia ikusteko, adibidez Ikerdazuaiz ikusi nahi ditut astelenan ez bada aste artean, eta hortarako aprobetxatzen dut, bai, antzerkia ikusteko, bai. Miren, aprobetxatzen duzu? Bai, normalian baita ere, Bilbone baita Ilenia Bagliet etorri zan aurrekoan, Mama Miarekin egon. Bai, bai, eta jongo naiz seguro,
zuek ikusteare bai, irailean. Bai, bai, gube bai. Gordeko izut gonbidapena. Eskerrik asko! Bueno, gu apur bat txikanoak gara, Bai. Sartu gaitezke? Bai. Nik ordaindu egiten dut. Nik ordaindu egiten dut. Ez, claro. Bai, nahi dutela ordaindu. Bai, ordaindu behar. Sarrerie. Ez que ordaindu behar da. Bai, tarteka guk ere gustago gordetzeko gonbidapenak. Baina, ordaintzen dugu normalean, eta tarteka ere gonbidapen bat ere erabiltzen dugu. Eleder, ja esan didazu zu bullosoa zarela, segun... Galdera bat egingo nizuke. Beste bat? Bai, beste galdera bat. Esate baterako, zuri antzespen bat, Arizona antzespena, Itziber Garmendiaren antzespena, gonbidapen bat ematen badizute, zuk zer egiten duzu? Joaten zara de gorra, hau da, doainik gonbidapen erabiliz edo sarrera ordaintzen duzu? Hombre, sarrera hori nik uste dut bai Aitziberrentzat eta bai antzerki munduan dauden aktore guztientzat beti dela lagungarria eta nik uste hori badela polita ere, puiskat kulturare bultzatzeko. Hombre, gonbidatu bat badiokat, eramango nuke, baina, oie, ezakit, igual beste pertsonare bat ere gonbidatzen dut eta nik sarrera hori ordaintzen dut, hori seguru. Gaur badaukat ere, bueno, ezakit zinemaren munduarekin, baina bai izan dugula tentsio pelikula bat esango nuke, etorri gurekin, bai, hemen txoka Gustavo, eserita, gainera ulki batekin nagoela Gustavo. Gaur hemen tentsioko pelikula bat izan dugu, bokata eskuan eta zer gertatu da, kontaidazu, lapurreta bat izan dugu. Lapurreta gutxa izan da, zer gertatu? Mundu guztia egiten duen bezala, guk bokaio batzuk garaitugu afaltzeko, eta hemen gaduen lasai afaltzen. Eta zer? Momentu batean, niri kaio bat eraso egin dit, hola, atzekaldetik etorri da egan, bokario harrapatu, eta ziztu bizian irten da. Ni ez nahukitu, ez dakizu zen nolako profesionaltasunarekin egin duen. Nik uste dut ez dela egiten duen lehenengo aldia. Beraz, ondartzara etortzen den mundu guztiari, argi bidili bokarioarekin, ze badago kaio lapurra bat, hemen, eta azkenean leloa arpegia geratzen zaizu. Ilaskek dio hori gertatzen dela. Bai, nik ere entzuna neukan, ez nuen hain larria izatekotan, baina gaur ikusi dut, egia da, hau gertatzen da. Eta azkenean kosarekin geratzen zara. Kontu, Iaski zerbait esaten ari da, Iaski barkatu. Ez gertatzen dela eta kontu zibili behar da, itxastxoriekin. Hori da. Etortzen diela eta eraman janaria. Bai, horrela da, badatoz kaioak goitik eta bokata badute hor, gaziztu bizian, badator eta lapurketan. Orain, Alemaniarek abaitzen ari digarela, gaurko suetxeak, Alemanitik etorri direlako. Zure ama, ezta, badauka zerbait Alemaniarekin, ez? Bai, bere garaian Alemanian egon zen, bidea bat egin zuen orain aspaldi, baina ben osaguntzen du Alemaniaren zeo zer, eta ze nolako lotura badago gaurko zuerekin, eta ama egin zuen bidearekin, bai. Ze kasualidadeak ez da? Bai, batzutan alertatzen da, bai. Hala da, kasualidade gehiagorekin ez dakit aurkituko baituko nere, aurkitzen saiatuko naiz, beraz ezakit, zer nolako historia bitxia, ez da? Orain zuek ikusiko ditugu danok, IP Innobatibe Piroteknik, esaten da biltza Alemaniatik Stuttgartetik datorren zuetxea, eta 1989an urrezko maskorra irabazizuelako zuetxe honek, eta 2000-2002an brontzezkue 3 sari eskuratuta Donostian, eta Donostiakoa sekulako kategoria daukan lehiaketa da, beraz abia jarraitu beharko dugu. Aio, Eleder, ze hor gelditu dira tentsioan ere eurak, ez ditugu agurtu. Eskerrik asko, horko gonbidatuei, esan behar dugu AC/DC edo The Rolling Stones talde ospetsuekin egin dituztela zuetxe honetakoek euren... Tina Turner ere bai, esan nahi dut bereziak eta adituak direla ikuskizun musikaletan zuzigien kolekzioak egiteko. Gaurkoa behintzat, zuek etorri zarete oso egun honean, nik uste dut. Bai, ze ondo, hoxe merezi genuen. Ala tokagu da. Hoxe merezi genuen. Horretik esaten dugu hori, gero igual auskalo zergertatu. Eta gero badakigu, Olatz Salvador ikusten, Aitziber, nogalez ikusi beharko da? Beitu, nahi Olatz Salvadorrekin gertatzen zai gauza bat, pilotan ikustegea, pila batetan da, bendakat, bestia jugo naiz, eta beti, zeo ze gertatzen zait, eta ezin izatet jun. Miren, etorri gaur nekin. Hori da. Aldarruiak ez da, lehenko neongo. Ez que mundu guztiak bezala kotxeko karnetik ez dakat, eta gurasua dazkat dementxe onduan. Azain dauzkazu. Taxista. Horratzen daren ere izan. Honek ez dako lotxarik. Bueno, gero badakizue, izozki erdaten dela, hemen hasiko gara gure testa egiten, Tailandiatik etorri barri. Bai. Bertan, zuge izozkiak jaten ibiliko zinen? Ez, ke ba. Ez, ena izan exotikoa izan. Ena izan
ditu. Jun aurretik esan nun, bitxo guzti probatu behar ditu. Ikusi dituten aurrez ez dut, gaur ez. Ez ditut Ni probatu. probatu nituen behin, izena de hormigas kulonas, eta gero zeak. Saltimatxina? Bai, hori da, babilak. Balak izu zerren saboria zaken? Zerrena? Pipas Tijuana. Iguala. Pipas Tijuana. A ber, Tijuanatik ekarritako pipa, kontu trampista horrek entzuten badizu. Tijuanatik ekarritako. Tijuana, gaizki, Tijuana ez. Igual ez igual Hormiga kulona. Ni bezala. Hormiga kulona. Hormiga kulonak gustatzen zaizkigulako. Hombre, badeabi. Asko sobeto. Lehen hitz egiten da, altura eta zea, garo, gaur altan eola. Eskendanak ezurra da. Planotxo bat. Miren Nogalesek ekarri dituen zera. Takoi Orduan berez iguala gea. Berez iguala gea. Holaxe. Gauzatxo bat, izozkiarena orduan, normalian Donostian aprobetxatzen duzu izozkar, gustatzen Hasiko da? zaizu, Bai, asko. Ara, gero komentatuko dugu. Zu artifiziala kostatu asko, bere lagatoz. Susto hartu dutena.
Gaueko 11ak ze zu ederrak ikusi ditugun, traka hori kolore bakarrean ze ederra, ze fina, zer politxek. Politxek benetan gustatu zaizkizue? Itzeiten egon geha. Bai. Eta egia da traka asko, porque koinzidiu deu gustatzen zaizkigula kolore bateko zeak. Orain hitz egingo dugu, bestak beste ondartzera goazelako eta paseolukora goazelako, Sandra eta Elederri agur esaten. Bueno, guk asko gozatu dugu itxaroten datortik, asko gozatuko zenutela. Sandra, gainera batekin zaude? Bai, ni ez da atrebitzen lehenengo eguna edo bigarren eguna izan da oraindik ez naiz ausartzen balorazio bat egiten, orduan Martinekin topatu naiz, Martin izan dela epailea. Bai. Zeran ikusi dituzu alemaniarrak? Bueno, esango izut, desiluzio eman detela. Desiluzioa, holan titularra, guau. Bai, 8 erdi. Zatika, japonesak gori jotze dianak oso gutxi. Eta koloriak, dizdirak oso tono gutxi. Oso zarike, del arco iris, 5. Tono berdinak, dena berdinak. Palmeras, palmeritas. Kolore falta egonda. Kolore falta. Eta gainetika, las bombas japonesas oika hartzeute 200 metro pasiak. Eta ez dira saldu, ez da bike ez duten. Eta falta zaidute ze pasada, izan dela pixkat un poco lentos, bian asko eta gorean falta. Eta gorkun bihar da, bian erdila eta gora. Bueno, bardun... 8 erdi da gaizki. Bueno, 8 erdia ez dago gaizki, baina geratzen gara... Baina italianua, 9 erdi. Geratzen gara horrekin kolore eta erritmo falta. Bihar ikusiko dugu abertzelan horrengoak. 8 erdi. 8 erdi, bueno, ez dago txar. Ondo, ez da esan behar nuen. Baina italianu idi, esan guzu 9 erdi. Eta... Bueno, ikusten duzue asko dugula hemen komentatzeko, geratuko gara. Aditua da? Aditua entzute beti da plazer bat, Eta aditu batek ematen dituen notak ere apuntatu behar ditu. Beti da plazer bat, pista horiek entzutea. Eleder, ez dakit aditu bat ondoan izango duzun, jendeari gustatu zaio Alemaniatik etorri den kolekzioa hau? Bueno, aditua ez, baina jendea ere ez. Ez dakit aditua, baina behintzat iritzia ikusi edo behintzat somatu izan da, eta egia esan nik inguruan jendea pozik ikusi dut, gustora ikusi duenarekin, baina egia da behar bada kolore falta hori ere nik igarri dudala, baina ez dakit, hori nien naiz aditua, baina bukarako traka hori niri behintzat pertsonalki asko gustatu zait. Niretzat gaur 8 erdi bat ere emango nioke. Oso ondo, Augustuen arabera izaten delako bier arte bikote, Augustuen arabera izaten delako eta egia da, puntuatzen duten kontuen artean badagoela zerua betetzea, bekosuak, goikuak, forma horiek eta niretzat oso ondo joan dira, da kolore bakarra eta zaratata gustuen arabera izango da, baina... Aber, gure epaile hauek, zer uste dute? Nota ere nahi dugu, Bai, nire bai. Guri kolore bakarra asko gustatu zaigu. Ara? Justo. Monokromatikoa gara. Bai, zuen puntuazioa. Puntuazio, claro. Ich bin reiten! Alemana dieta. Nik 10 emango jatzen, behin puntuatuko ditut eta ja puntu guzti gazta ego ditut. Bai, 10. 10, haitzigar barmendia. Ez ergezu zuik hartu, dana guzti bangea beida. ¿Qué más quieres? 10-ekoa. Nogales? Ez izango ez da. Batea ikusitugu. Eta iguala komentau deu. 10-ekoa. Ara, 10. Guazen altapuña. Erritmoa niretzat oso nahi izan da, zerua bete dute, kolorez oso finak iruditu zaizkit bai, eta momento batzutan ritmona izan dute, momento baten erdian, baina erdian beti jaizten da, hasiera oso nahi izan dutelako eta amaiera bai. Forma horiek eta koordinazioa ikusi da, atzo ez bezala, bihotz txubatzuk ikusi ditugu. Moreak, gorriak, gero larrosantzeko batzuk moreak bai antza. Niretzat bikain bat, 9 bat. 9? Bikain. Nik esango dut, gustatu zaidala, baina Martin adituarekin bat natorrela. Agian kolore falta somatu egin dudala, beraz, Martinek 8,5 eman dio, nik ere 8,5 eman. Ara! Olaf Salvador eta Izaki Gardenak ikusten nor egongo den, Aitziber Garmendia. Sorte on kontu danakaz, segilanien. Eskerrik asko, berde. Honena zara. Miren, Logales, ikusiko zaitugu, falta barik. Hemen aurkezten dugunean gure lanak eta Eskerrik asko! Miren zuen eskerrik asko tortiarren. Eta ondo izan biko gaur sabuesen eta gubagoaz bihar arte. Baita zaitu zabu, oio! Gabon!
Bai.